Eskerrik asko, eta eskerrik asko ane, maja herrik atortzen dut txikena, eta utxe osu. Bueno, egizazan, bueno, indarra, lau bine bete hon zitzen denden, ez da, elkarrezketa, formatu antzekoen edo izotzuen, eta pixka, non bidaten ahasuna honen ematu mitxokotik, gaurko emakumeak otagoan ez da hortan, otagoan ez da izango zitzela, ilusin jo hondizien zuzten egizazan, zu elkarrezketatzeko aukeria ukitziak, baina baizena bat ere, ariketia ez zer herri galdetu, ez da zer galdetzen dako, hainbeste galdera erantzute egokitutako lagun batei. Eta, baina, bueno, ez dena, beste ikustegi bat egin ikuste dut, eta horko gaitzak izan dut duzkun emakunean protagonista izen burupeien antolatuta dagoelako eta saio hori dalako, baina baina ikurutzeko egun bidapen dago santzia, gaur zu protagonista eta nipide lagun protagonista bakarrak izan barik, apurtxo bat, dago, ez, mundu, bazter bat edo ez dira ikuste zaitugu, bide horretan, ibilbide horretan ezagutu dituzu, emakumeen testigantzatik edo bat proba, berpaiteko gombidaren erusatzen dutzu. Leku pila bat, esperientzia pila bat, Danien ezin goda sakondu, Danien ezin galdetu, orduan, ba, bueno, apurtxo bat, gartzolaren txapelketan nagusitik bontagoetan eta horre garela, proba, eta gartzotarako gombidapena jaso duzula eta onartu duzula kontutan hartu eta apurtxo bat gartzotan bingo. Eskerrik asko, gai jartzai eta konfiantza mutean dira apurtxo bat honeatik. Ezer baino nena eta galderak iten hasi aurretik, esterren esan da bat arreza hori zen zuela, guzuko amaik eta behar duzare, bebenetik, Natalia inbetlen, ez da, zara zuen azken reportajean, ze mozino gorputz gogokin, torri zailarrik. Ba, bueno, egia da, Berlin? Bai. Eskerrik asko, dara etortzea gatik. Ba, egia esan, niretzat oso interesgarria izan da berriz Belenera bueltatzea, bi urte paso ditudalako Palestinara itzuli barik, eta Trumpen iragarpenan ostean, Jerusalem Israelko hiriburu izendatu ostean, bueno, bar protesta gure bat sortu zen, eta bueno, ba, gure helburu basan pixka bat, bai gora nola zauen azaltzia, eta baitza, bueno, ba, zelatxik ez, ba, bertako lagunak berriz behikustia, eta bizitatzia, eta horrekin egotia, eta Palestinara bueltatzen da zen bakoitzen beti dagoet zentzazenua okerra dagoela dana. Bai, eta bueltatzen da zen bakoitzen esan dut, bueno, ba, okerra hau ez da jarriko eta konturatzen az baietz, ez? Orduen beti da olako zentzazenio gazi oso bat, ez? Alde batetik oso politxa da bueltatzia ni kasetari bezala hasi nintzen tokira, ba, oroitzapen bila bat ditxu dalako, eta ni bertara iritsi nintzelako 26 urtekin motxila batekin, eta zuk ondo ondo gogoratzen duzu Palestinaren bateko erabaki sartu nagoen nia. Eta ba, oroitzapen bila bat etortzen dielako burura, ba, zenbat nola hasi nintzen, zelako zaila izan zen hasiera, proposamen bila bat bidaltzen nintzen momentu horrek eta erantzunik jaso ez, eta lortuko dut, eta, bueno, ba, baina gero aldi berian, ba, zelako errealitate politxa ezagutu nagoen, eta ze aberasgarri izan zen niretzako ez, bertan aztia. Eta orduan ba beti geratzen da sentsazio gazi oso horrekin, alde batetik oso polita, eta beste alde batetik ba, egoera politikoa ikusita ba, ez, ba, oso eskorra. Eta hori, beti, bueltatzen hasi bakoitzen hori, ba, beti okerra da ben sentsazio hori bai. Justo, bueno, oso Nikola Txisti hori esatu, baina esaten badako hit handi bat, ez da? Eta hor badako kantuan parte bat esaten dagoela Belengo portaleko bat ezabaletan, ontzazik ara dago Jesus astu eta. Karo, ez humiak irudikatzen ditugu Belenen, oindala aste bete bestek ez da pasau, bueno, ez baina bide dira, behin da zuen bide hori zue, bakientuko batzuena, humiak irugume, atxilotzeko saiak eda horretan. Ikusle bezala, gorko gorputzen mozinuak, mogi ditzen dira, ez da? Bertan egon da, ze, bueno, hau, beste bila ez dena imaginatzen dute. Bai, ba, oso kurioso izan zen, ze, gugingo zen, Belengo aile refuxiatuen kanpalekuan, kanpalekuak sortu zen, 1948an, lehenengoko gerra ostean, Israel estatu bezala esurgamitu zenean, ba, bertan lurraldi altzen zen Palestina raskok iesin jauien, eta esarri ziren kanpaleku desberdinak sortu ziren Zisjordanian, eta horietako bat zen aila. Eta egun bizirio 5.000 bat pertsona. Eta nire lagun min bat, Arrasatera betorri dana Bilal, bertan bizi da. Eta Aida errefusetuen gunean ginko zen Bilal egitxoitzen bere etxera joateko afaltzera. Baina bideokamarakin gaitzen, ba, justu egun guztisa pasau din duelako grabaketak egiten, ez? Eta kotxien barruan gauzen, Bilal egitxoitzen, gure lagunari egitxoitzen, eta derrepentian ikusi genitxun mutiko batzuk, futbolera jolazten, kanpaleku hau da, Israelek eraikin zauen arrez izan aurrian. Eta orduan, 7 urteko, 3 mutiko zauzen hor, ba, futbolian jolazten. Eta,
eta derrepentean Israelgo soldaduak agertu ziren, baina ora momentu batetik bestera eta atarazen kotxetik saiatu ziren mutikuak atxilotzen eta hor korrika baten agertu zen familia, gurasuak, aitona mona, gozabizebak, hasi ziren hor bueno danak mobilizatu ziren, oso guztia mobilizatu zen eta gube hasi ginean irudiak ataratzen. Eta egon zen hor, 10 minutuko tensio momentu oso gogorra, ze gainera izugarrizko etxipena da, ze zuen zauz irudizak ataratzen, baina ezin duzu bezarrein, ez? Zirako momentutik soldaduk agertu ziren, ez duzuen atzera, eta orduan, bueno, ba, geratu ginen hor irudiak ataratzen, baina ezin ez da nahi. Eta azkenean egisa da, ba familiak lortu zauela aurrak berreskuratzia, eta soldaduek hain kaina horien. Baina, geratzen atzune, pizkat zentzazioa da, jo, hau itxan badagoe kamara hurriak zer ez dagoiko kamara nantzian. Eta zoritxarrez, aur palestinarren kontrako atxiloketa sistematikoa die oso oso oikua Palestina. Kasu honetan 7 urteko aurrak ziren, baina dala 3 egun atxilotu zabien 16 urteko ekintzaile palestinar bat Marisalen, eta ondion atxilotuta dago, ez? Orduan, igual, balixo dotzu esateko jo begira, hau publikoa inbida eta ezagutzen eman bida, eta garrantzitsua da, ez? Baina ahaztu balik hau, ia astero gertatzen da gauza badala, ez? Eta impunitate osoz. Ez ez, hemen dozun nintzak esako zuak impotentzen da impunitatea, ez? Bai. Ez hori eguneroko gisa da, ez da, ez uste dozu irakurtzen hau zula, nazioarteko komunidadio ez talde batera begira garraitzen da, ez? Bai. Gartu guztu alitu ez. Bueno, guk salaketa bat gara egin duen, Israelgo soldatu, segurtasun indarren kontrako salaketa bat jarri dugu. Eta ez dugu erantzunik jaso, oraindik. Eta segurazki ez dugu erantzunik jasoko, baina uste dugu Palestinako eta Israelko giza eskubideen aldeko erakunde pare batekin harremanetan jarri ginen, eta bueno, euren gomendizua izan zen bai jarri salaketa. Eta duan, sare sozialetan edatziaz batera be, ba, salaketa hori jarrita dago, baina segurazki ez dugu erantzunik jasoko. Israelek segurtasunaren izenian dana justifikatzen da, dana. Eta batzutan konturatzen zara, eurentzako aurrak ez direla aurra, oza da, deshumanizazio osua, ez? Gazaren aurkako 2014ko azken gerran, lauren bat zituzten bombardaketetan. Eta orduan, horixe, ez dituzte aurrak balira bezala ikusten, ez? Eurentzako die, etxaia. Eta orduan da, deshumanizazio osua, aurrian dekontzunan pertsonakiko, ez? Eta horrego melikatzen da gainera, ez? Baskete gote guztia. Txeru hartuta igual, ondixe da jiro batzutengo dutu bat, hor bat gai aldaketa batzu, eta bintzat hor, abera malku egitea erreparrape bisak bateratzea lortzen duen. Eta, ustot, askareko bat izan bitzela, argia sarietan izan zen urtarrilea, ez? Hor, prensa saria hori urte bete pasau da isixa boro dira. Urtarrietik ez dara? Eta, hori, ez, hori, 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 urte interesgarri zen da, egiz esan, bai. Bai, bueno, jarraitxu du asko errefusatuen dramaren inguruan hor herrialde desberdinak bizitatzen. Eta bai, interesgarri zen eta gogorra, ez? Alde batetik konturatu garelako, ba, 2015an estanda inauen drama hau kronifikatu indala. Eta zoritxarrez, ba, Italian eta Grezian, ba, pixkat errefusatuak bakarrik utzi dituztela, eta ba, ikustia nola evoluzionatu dagoen kontu horrek ez, nola 2016an hautezkunde urtia izan da, Alemanian, Herberetan, Frantzian, eta orduan, pixkat ikusi da nola agintari, Europako agintari guztiek beti hautezkundeetako botu ibegira jokatu da bien ez, eta errefuxatuen kontuak botu asko antza kentzen dago. Eta orduan oso interesgarri zen dira izan da ikusti eta oso gogorra nola evoluzionatu da ben kontuak. Eta gero, aukera izan ginen baita Irakian, Bangladesera bajoateko Rohingya, Birmaniako ilesari edo gutxieko musulmanen egoera esagutzeko, eta hauek behi jazarpen sistematiko bat pairatu dobe azken hamarkadetan Birmanian, Birmaniako gehiengoa budista da, eta azken 2-3 urtetan baia milioi bat pertsonek aldein jauie Birmaniatik Bangladesera, ez? Eta oso gogorra izan da, niretzako bizitzan ikusioten igual egoerari gogorrena, ez? Ikustia exodo masibo hori, ez? Egun batetik bestera iristen
itxasua gurutzen tostian edo Bangladesh eta Birmania banatzen dituen erreka gurutzen tostian, eta hori segun batetik bestera basuak desagertzen dire txabolak eraikitzeko. Beharra, momentuko behar hori dagoelako, ez? Eta gero, iristen dien testigantzak, bertatik iristen dien testigantzak, ba oso gogorrak, bai. Filipen eta bebe bizan, ez da? Hola, izbeleko ilbe, elkarrekarazia. Filipen eta trobaren aurkako gerraren, bai, bueno, Filipen eta badau presidente bat, Asiako Trump deitzen daue, eta okurriru jakoan boterera iritsi zanean, ba, Manilako kalia garbitxu gure zitzula, eta hor badau droga metanfetamina bat asko kontsumetzen dara, xadu deitzen da, eta bueno, ba, drogazale, zoritxarrez drogazale asko dagoz Filipinetan, eta okurriru jakona da, paramilitarrei deitu drogazaleak akabatzeko. Eta boterian dagoenetik, ba, 15.000 drogazaleak akabatzeko. Bai. Garbiketa itzela, bai. Baina, desuen pixkatu hori, ba, esan egin, ez da, gobernu bai. Eta bat... Bai. Bueno, nolabai berak, egin dagoena da, poliziak zirikatu, eta poliziak itxen dagoena da, ba, paramilitarrak kontratatu, eta drogazariak akabatu. Eta kuriosua da, ze berez die, oinarte drogaren negozioan dirua ataratzen zabien poliziak, ez? Eta oin, derrepente, presidentiak drogari gerra deklaratotzanetik, ba, lehen negozio hortan sartuta zauzen poliziak hasi dira euren kamioak akabatzen, ez? Batera de presidentia da drogazan izan dago hemen, ez? Horitzatea, bai. Drogantara... Oso historia kuriosua da, bera txikitan pederastia kasuak sufritu zitzun apaisen partetik, eta badauka oso harreman arraroa bai de klase politikoarekin, eta bera esan dago antikasta dala, eta gero oso harreman oso misogenua emakumeen kontrako oso da Berlusconi eta Trumpen arteko lako nahasketa bat. Kulturra egiten da, behar, ezetan agertu eskero, da. Gero gure batzu makurtxoa galdetzia pixkat herrialde hauan inguruen, da probat hola nuke jarraitea sarrera, lurra hartzeko pixkat galdera honek, eta, gure, zanet horri honetan da jira guelta honetan, baina bai ingoitutola galdera personal batzuk, ero hori bertzutarako baixa, ez dakit oin, errimata doi nuen jure, eh? Baina nor da, Irazabal elkolo barrutia. Ba, ez dakit, hori guen dago, nire gura zoi galetiz gero bai bale. Bueno, ez dakit, nik uste dut, ez dakit, oso persona kuriosua, oso urduri izan. Ez dakit, nik uste dut oso txiki-txikitatik, ba, nik uste dut oso balore emozional egonkorretan ezi izan dana, eta oso buru gogorra, eta oso aburu esartzen jako nien, ba, horra, zutu zuzen joaten dana, ez? Eta hori xe, ez dut egin, ez dut atuan lan inoiz egin nire buru egaldera hori egiz esan, baina ez dakit, bai, oso pertsona buru gogorra, zen buru genik. Baina, horretzen zabez, aldera mordo bat, eh? Zer bai bionatzen hori, ez txikitean zelako ez izan, baina bat ezbe galderia da sek pizte zuzun kuriosidadi, eta esan duzu kuriosi izan azbeti, ez? Kuriosidadi ez esortzatzen, imetan. Ba, nik uste dut komunikazioak betiz, hau behin baino gehiagotan kontau dut, baina amak kontatzen dago beti, bueno, amak perukeri xabatzakon hemen, argon, nire danak barra esaten danak dut izago, ez da? Ilea, erdiko plazan, eta perukeri xatik gueltatzen zanean, karo, bau, ia afalduta gingozen eta dana, ez? Eta orduan, jartzen itxen gura zuak etxeko salan, eta eukit nauken horako egura dixan mapa bat, egin da. Eta, dik ez dakit, gurik uste dut, egual, eguraldiko kasetari zen hitzak memorizatzen itxula, ze marejadia, fuerte marejada, eta orduan, zezien, bez? Baina, jartzen itzen, hori, ba, kamaran, oso, ba, gura zuen aurrian hor, eta mai baten, eta azten itzen, iban, ba, marejadia, eta ez dakizan, eta iztripu bat egon da hemen, eta ez dakizan, ez? Tarduan, nik ez dut komunikazioen enkontua beti egiten dut, oso barruan sartuta, eta gero historia ikasten hasi nintzen nian, eta arabak imina benien aber nora jo irakaskuntzara edo kasetaritzara, ba, pentsa hona baina guardi iso kasetaritzara jotzia, ez komunikazioen puntura jotzia. Eta gero, ba, oso betik eukiritzut oso ideia romantikoak adibidez, ba, txikitan asko gustatzen gaten egiptologia eta arkeologia, eta gero benetan egon nintzen nian hor, uda oso bat lehize txikin induzketak itxen, ikusi nahuen, arkeologia ez dela bapen romantiko. Ego bizar da hor, denbora guztia. Baina,
Baina bai, hori zen. Eta ma guzti amasei urte eta urtekin arrasateko kalietan, ja parranda, lehenko parrandak, gara egoteko banek zela ikustagoen bere burua eta bere burua. Ama guzti amasei urteko banek? Adolestentzia, xai, nara bezar horrak, da nara proba de... Ba... Bueno, ba, nik uste dute adin horretan dara dugu gotxori buru berdinekin ez da. Ba, beti, klaro naukoan beti historiara edo kasetaritza mundura joko nagoela zientzia eta matematikak eta oso horreltzen nintzenako oso ez justu, baina argi neko lako etzala nire pixkat nire alorra ez, eta beti gutxi gora bera argi neko nora jo, gero bizitzako eta asko nabitxu, eta bere garaian Bartzelonara eman nintzen zientzia politikoak ikastera, eta dute betean egon ostian Gasteizera itzuli nintzen historia ikastera, eta baina ama bost amasei urteko anek, ba, nik uste, bueno, ba, oin baino inseguridade gaixaukin, ez? Ba, pixkat formakuntza prozesuan zauz, eta adin hori oso garrantzitsua da, ez? Baina, bueno, beti eukidot oso kuadria politxa, laguntatu bat oso egonkorra, eta horrek beti ematen dutzu, ez? Ez dakit, egonkortasun konforten egon bat, ez? Eta horreko duten tradizioan entzuten, Marianan Ferrer eta Bixoni osatzen elkarri eskata bat ez da kasetaritza sarixa emosatzen egin euskadiko kasetaritza sarixa. Eta asko guztu okatzen, zizuk esan zegoen, gaina gileko aldiz esan uste dut egin ez da, eta barba ite zegoela. Eta zuk esan zegoen, zure etxeko banda sonora originala izan da, Marianan Ferrer, eta zure kontzientzia politikoa garatzen lagundu dutzuna asko. Galdetu burutzut horta, zek lagundu dutu ze hausnark eta ze referente izan dira zure kontzientzia, zure mundua gaur egun dagozu mundua ikusteko modu horretan garrantzitsuak izan dira referentia, kasetari zan bezala bizitzako esparru da esberdinetan. Bueno, nik uste dut, Mariano Ferrer beti, Mariano Ferreren aipua hartu ze, oso niretzako beti izan da pertsona bat hor egon dana egunero ez, eta oso kuriosua pentsatzen jata ze, beti nako nik Mariano Ferreren aurpegian irudi bat, ze, entzuten hauen bere agotxa, baina ez nekixen gero bera nolakoa zan, ezta? Eta ikus nabaren eko aritzen zen, jo, ba, ez da, nik pentsatzen nabaren moduan, ze, klaro, egunero, gogoan dokot, igual, etxien emaitzen gindula, sukaldeko irratizan jarri, eta komunekoa ez dakizien dutxan dozaman bitzartian, beste, ez? Eta orduan Mariano Ferrer beti zauen horre, ez? Etxien, bai. Eta nik uste dut nire referentia beti izan dela, gero, kalien eukidogun beste gaztatako referentzia politikoetatik, nik uste dut familisa, ez? Oso, nik beti eukidot, han partetik batez be, politika munduan oso eta feminismo munduan oso sartuta egon den familisa bat oso aktibua, eta orduan hor beti dastatu izan dut familisean baskarizetan, afarizetan, etxian, eta nik uste dut horrek indikatu duztala eta gaur nazen ari irazabaleko barrutia behar hortik datorrela. Horra esan duzu gulo horra zarela. Niko norte bitzatzen gainera hori, gu ez hau zara bizitza guztetik, biztas ez da, kaleko ega, baina hori nondi berdintzuko, erri honetan jendie elkarra zauketan garen modu horretan, ez da, espazio eta den gula berdeina kompartiru dugu bizitzen, askotan ez du, ez da, elkarrez eta minimo bat duk, ez da. Baina guztat, amaia nahi zaki xean, eta izango zela, ondala marka, bueno, ez karreria, karreran zindu zela. Eta hor txakortan ez bezala kanpetxo bat hartu gabeen, apur bat zu, bazen gupe. Eta ikaragarri arritzen nioen hor duen, eta ikustezak jutuen bat goitzen, edo irakurtuten bat goitzen zuri, ez atena, ze argi hauken lanek, zelako argi hauken, hau iti hau beha huela, ez? Eta hoxe gure nintzen galetzi, oskorra zain nintzeko esparru guztietan beha, ero, bizitzeko esparru gamentan, ero, hau iti hau bai, bai, bai. Bueno, nik momentu hortan ulertu nahuen, ikusentzunezko komunikazio maitxu nahuen ean, justo krisi politikoak, oso krisi politikoak, krisi ekonomikoak oso gogur gozamen dana, ez? Eta nik, nahuen, hola, kuriositate hori barruan, ez dakit kanpora joateko eta ikusteko berzer, ze realitate zauen ba, kanpuan, eta ia gai nintzen, ba hori, ba, kasetaritza munduan sartzeko, baina kanpotik zen, ni ez den horren erredakzio batetik edo Davide batetik, zerotik hasi nintzen ez, ate guzti jotzen eta kontaktuan jartzen eta aurrekoan ibili nintzen, kuriositatez, irakurtzen garai hortan bidali ditu emailak, eta esaten hau nahi ama, eski klaro ez nahuen, nik behiz nahuen erantzuko emaila guen, ze, kristo txapa, bazte gizu da, eta... Dan esplikau gara gainera. Eta,
Ba, ikusteko bai pizkatzela evoluzionatu duten, eh? Eta ibiltzen hori, meinak irakurtzen esaten eman hain mazelako ilusentian itzen ibe bai, ez? Baina, bai, oso klaru naukon, eta kontu, gogoratzen dut oso ondo elkarrezketa hori, eh? Eta beldurrazkokin, baina baita, ez dakit, nik eukidot segurtasunan ere buruan beti. Eta nik uste pentsetan hauek posible zala. Gero, batzutan be, gauzek ez dion ateratzen, eh? Eta ez da ezer gertatzen, probatu bidan. Eta ez bada ondo irtetzen, ba ez da ondo irteten, etxera gultatzen zela, eta aurkituko zu beste bide bat, ez? Baina, bueno, ba, nik nire buruai esan otzan jo, bai, ba, begira, ba, saiatuko naz. Eta esportzu handixekin, eta hasieran gora bera handixekin, ba, lortu dut. Baina komenta usta zuen eka fea hartzen gingu zela, karo, freelance izeti izan dela, karo, zu freelance azaela, beste hogeetik ezagutzu lako, ez da. Mm. Eta, karo, hori da lazkenian modu bat erado bestera, zuk zerbait kontau nahi badozu, izan modu bakarra, ez? Bai, bueno, nik uste dut, hasieran bai, ni hasieran hasi nintzen ean, aukera bakarra zen freelance izatea. Eta gainera, hori nik uste dut badala tendentzia bat gaur egun. Korrespontsala handien figura desagertzen dabil, eta gaur egun korrespontsala handixan nik ikusten ditut, eta esaten dut, ezke daukie bida, ez bizitza hau da, martzianua da. Nire bizitzakin, nire belaunaldiko kasetarizekin konparatuta, ze bizidien beste garai baten, eta garai hori desagertu da. Eta zoritxarrez, gurot esan, bueno, a behar, egia da, aurreko belaunaldiko korrespontsalean, korrespontsalean handitasunan ondorio asko gu ordaintzen gabiltzela, ez? Egisa da, garai hortan, ba, diru asko gutatzen zela be, bueno, ba, beharrezkoak ezin gauzetan, ez? Baina, egia da, figura hori desagartzen da dela, eta orain, gehiena, gerrara doiena, freelantza da, eta gainera, berak ordaindu bideuz, segurua, nik azkeneko urtetan Siriara pandien lagun gehizenak, eurak ordaindu daue, segurua. Osa, eta askotan artikulu bat 50 euro batik eta lan egiten, eta oso gogorra. Gertatzen dena da, ba hori xe, nik uste barruan daukotzu nahi behitzu bihotza zola ez, barruko intuizio horrein. Eta nik, ba, igual, azkeneko urtetan be, igual, ba, jaso dut, hau lan aukera batzuk, ba, igual, ba, ziela, igual, pixkat, egonkortasun gehiago lortzeko aukera, ba, pixkat, baina nik ez esan dut, gustatzen jaterako lan bide hau, eta freelance zatiak emuten dutzurako aukera askatasun handixa, nik 7 urteren ostian lortu dut pixkat, ba, oso egoera honian egotia beste, ba, inguruan ditxudan, ba, beste igual lagunekin konparatuta, eta orduan kasunetan niretzako bai da oin autu bat, propioa. Oso klaro daukoterako, 23 urte daukot, eta oin daukoten bizitzara ez naz moltatuko. Eta asko nabil disfrutatzen oin. Eta orduan, niretzat oin, egonkortasun ekonomiko ja ez da kontua, baina egonkortasun profesional bat emango duztan lanbide bat egakitzea igual oin, ez da nire preferentzia, ez? Eta orduan, bueno, nik uste dut beti barruan dagozen nahi nintzen dut zola, intuizin horre eta hori jarra intu. Horre, bat zauen, bat zure goera ez da no momentu honetan, igual zure inguruan edo adizun frelasekin, askotan entzun izan dut, prekaria da maila, bat esien lan egin da, no, sektori hori horrein prekauzoso prekarizu da, bilo da egun dagoen, baina ez, langileek eta pixkata patxo bat lanien, landalan ezagitzen dut, eta oso zure goera, jende asko gutxik ez, jende goera ez. Bai, aurrekoen adibidez, lagun batekin hitz egiten beragun da urte asko Espainiako Telebista Nazional bat entzat lanian, freelance bezala, baina oso kolaborazio regularak itzen, dago zan Ukraniako gerran, gero Greziako krisi ekonomiko guztia jarraitu zauen, eta aurrun geratu zen. Eta 5 urteko kolaborazioan ostian, ba, joan zan kafe bat hartzen Madrilera albiztegiko buruakin, eta albiztegiko buruak esan zutzen, bueno, ba, eskerrik asko indako lan guztia batik. Eta sortean, ez? Eta negarrez ditu zuztan esaten, ez guztu zu normala da lau? Ez? Osa, hainbeste esportzu inoztian, eurekin eguneko eunian egon lanen, kolaborazio erregular bat lortu, jo, noi albiztegin bat ematera eta esatera, jo, begira, ba, igual hemen diket, igual, datozen zei hilabetetan, ba, pixkat, martxaldatu biko dut, baina besta esan joan agurre esatera, ez? Esatera, ba, pixkat, bueno, ba, martxaldatu biko leukela eta gebitzuliko dela, eta bueltan jasotzia erantzun hori esaten egira, hemen ez gauzuri itxaroten, ez?
Eta oso kasu gogorrak entzuten dira. Aurrekoan beste lagun batekin komentu sustan, bere jefiak, bera bez freelancea da eta beti biltzen alde batetik bestera. Eta bere jefiak izan zutzen, yo quiero trabajar con freelance que pasan hambre. Porque si no pasan hambre se acomoda, se acostumbra eta y se vuelven vagos, ¿es? Nagitu itzen dira. Bera bulegoena gozan. Eta bera bulegoena. Baina imaginatu, yo quiero trabajar con freelance que pasan hambre. ¿Es? Imagina jendia zelako. Eta gero die, lexinua que maten ibiltzen diena kinguruan esaten jo begira zelako egoera txarra eta aldatu bida egoera eta onar gaitza da, onartezina da gazte kasetarixen egungo ba hori ba prekaritatea, ez? Baina gero die sin, gero die sortik holako komentarizuak itzen, ez? Tarrotasun handiak gainera. Zoritzen ez hori sektore horretan bakarrik biherrien sektore askotan ez amatasun bai. Izan bat ez, bat emakumen karrera bat ditatzen dagoen, eta girotxo bat portxatzen dut zut, eta portxo bat nire ipatzen batzun emakumeak protagonista eki horretan bidaia txu bat eki, bai, dintzat erri, ez dakit anera bat zuhoi eskonde pora, ze, zut daukera, gu, igor du, egin kelean barrik eta maia. Eki alde hor bilera gerturatu, hola hor korrien, eh? Bixikat, irakurren otzu norri liburu batean hitz aurrian, emakumea eta palestinarra, ala palestinarra eta emakumea, beleneko arrezixen irakurritako mezu bat, ez? Zer esan nahi dago horrek zuretzat? Emakume pixkatez, Palestinako artikuluan pixkatea ipatzen zinuen hori ez emakumeen askapen borrokate bai ez igual feminista eurak ez da dut egual lehen burua feminista zat, sekula ikusi esun praktika feministan egikusi dituzula, ez? Eta pixkatu hori ez zapalitzu ez, Palestina horretan emakume zer lehenko zer ostean horretan, oso noketa oso noketa oso interesat ditzen egin buru horretan. Bai, nik uste dut Palestinako gatazkan, gatazka askotan gertatzen den bezala, itxen dela jerarkia bat ez, zein da lehentasuna momentu honetan. Eta orduan, palestinarrentzat, edo kasu askotan eta hau ez da bai dut izan dauz palestinako askapen mugimenduen artian, da okupazioan aurka borrokatzea, hau da, Israelko okupazioetik askatzea. Zer gertatzen da, gero palestinako askapen mugimenduen barruan dauzela, esfumatuna ondisak ez, eta dana ez da gatzu izan dobeltza dauzela, kristono desberdinak, eta jerarkia hortan bebai, aztertu behar dela, bueno, baina zein da emakumeen rola, feminismoen rola, homoseksualitatea, hau oso kuriosua da, Ander Izagirre, kasetarixak, donosteko kasetarixak, idatzi hauen liburu bat oso politxea deitzen da Potosi, Boliviako Potosi, mehatzetako egoeran inguruan. Eta berak esaten da, zelako garrantzitsua da, lehenengoko geruzat nostian pixkat sakontzen hasi. Eta berak esaten zauen, Bolibera iritsesan lehenengoko Bolibera inauen lehenengoko bidaian, konturatu zala, bere lehenengoko impresio izan zala, ostia, pertsona hauek dauz ziaro zapaltuta, mehatzari hauek dauz ziaro zapaltuta. Eta horien egoera da oso, hori, esplotasen dira, semi esklabutza egoeran lan itxen dago, ez? Eta lehenengoko bidai horren ostian erabak izagoela, Donostiara gueltatu zen eta pentsan zauen liburu bat idaztia. Eta horren ostian zen, bueno, berri gueltatuko naz. Piskat informazio gehiago jasotzeko. Eta bigarren bidaia hortan, hasizan beste realitate bat ezagutzen. Eta hasizan konturatzen, mehatzari zapaldu horrek eraberean zapaltzen zauela bere maztia. Eta Potosiko emakumien artian, ba, zauzela, kriston bortxaketa kasuak, indarkeria kasuak, eta hasizan poliki-poliki beste geruzetan sakontzen ez. Eta niri Palestinako kasuan berdina gertatu jatea ez, pixkat bi urte egon nintzen, bizi izan nintzenan, eta orduen nire pixukiria palestinarra zen. Niko zola mina da, eta lehenengoko geruza hortatik ateratzen zarenean, hau da, Palestinako herri zapaltua indarko erizatzailean kontra, konturatzen zara, zapaldua be, azpien dagoena zapaltzen dagoela, ez? Eta da, beti gizakizak dagoen jarrera hori, beti, ez? Azpien dagoena zapaltzeko. Eta kasu horretan, Palestinako emakumeak die, ba oso biktimaren biktimak, ez? Nik gokuen dauket gure bizilagunak gu bizilinen horako apartamentu baten eta gure aurrean bizizan familia bat, zen bikote gazte bat. Eta denboreakin kontratu ginen
ba gizonak emakumea jipoitzen zauela, ez da? Eta igual emakume izatiagatik, eta, bueno, ba, harreman bat, hasi dintzen berakin honen harreman bat estaltzen, eta berak, bizkat justifikatzen zauen hori okupazioan, hau da, jo, ba, gizona joan bide egunero, bidau ez dakit egunero, ez dakitzen bat ordu, txekpointian itxaroten, egunero sufritzen da, Israelgo soldaduen indarkeria sistematikoa, eta horregatik oso urduri bueltatzen da etxera. Ez? Eta oso urduri bueltatzen da ez, ba nola baitz bota inbidau barruen daukon hori, ez? Eta justifikazio hori, berak sufritzen zauen indarkeria izan guruan, oso gogorra zan, ez? Eta orduen, hau bada Palestinako askapen mugimendu barruan dagoen eztabaida bat aspalditik, eta hau da, jerarkia hau nola ezarri edo ezarri bidan, edo vertikala izan beharrean horizontala izan biko zan, ez? Eta emakume palestinarren kasuan, pixkat nik uste dut oso rol aktibo eukiegiela hirurogeiko, hirurogeiko hamarreko eta laurogeiko hamarkadan, eta rol aktibo hori joan dela pixka bat ahultzen, desagertzen azkenengo bi hamarkadetan. Pixka bat hori nintzen, esan behar antolatute, osa dauzen movimendu antolatuak emakumeen bertan, haber da pixkat okupazioaren kontra, edo bestelako, pixkat ez pesan osuko bia, ziarkako bai horren lantzeko, edo... Bai, bai, nik uste dute, bueno, emakumeak egunerokotasunean borrokatzen daue okupazioen kontra gurutesa minuturo, eurak antolatzen daue lako familia, eurak mantentzen daue familiexan egitura guztixa, ez? Liburu hortan, kizat, Palestinako emakumeen inguruko liburu hortan aipatzen dut sarreran, Yasser Arafatek esaten zegoela, irautza sukaldien inguruen itxen zala, ez? Osa, Baskarien inguruen, Janarisen inguruen, eta beti eta sukaldean berotasun hori dala berak bere amarrengatik jaso zauena, ez. Eta egunerokotasunean hori, duintasun hori, nik, karo, mundu arabiarrekin eukidoten eneko kontaktua izan da Palestinan. Eta nik emakume palestinarren gantik jaso duten duintasun hori izugarrexea pentsau izan jat. Beti gero Egiptoan ikusi izan dut, Libanon beste herrialde batzutan. Baina Israelgo soldatu baten aurrean emakume palestinarren daukien arrotasun hori da oso politxan, bai. Egon duz dut logizkara dira izak esan, zer ikusi, sentidu, bizi zen duzu, kasetari izon batek inoiz, ikusi, sentidu, ero bizi ezin osago, nahiz, bizkatzen dut zuen dira, eta emakume horrein elkarrezketa hori, ez? Bueno, nik uste dut, mira, hori lehen komentatzen ibili gara, ez da? Itzaldi batera gonbidatzen duzten bakoitzan beti jausten da galdera berdina, ez? Zelakoa da emakume izatea, eta ekialde hurbilan lan egitea, eta zailtasunak, eta jo, askotan beste emakume kasetari xekin galdetzen dutzen gara, jo, hau galdera usatik beti guri, ez? Da, haintzat hartzen basan bezala guretzako zailagoa dela beti, eta ez da, hola. Eta nik uste dut emakume izateak ematen dutzula aukera bertako emakumeekin intimitate puntu garrantzitsu bat sortzeko, oza oso intimitate esparru politxak sortzen dira eurekin, eta hori gizonetzat igual zailagoa da. Eta adibidez, Egiptoren kasuan, egon ginen hiru hilabete beste argazkilari bat, eta bisok, ebaketa genitalaren inguruko lan bat egiten, ablazioen inguruko lan bat egiten, oso arazo larrixa dalako Egipton, eta izugarrixa esan ze, emakumeekin kafe bat hartu eta horrekin egun bat pasa eta ja zabaltzen ziren ziaro, ez? Eta azten zin kontatzen gauza batzuk eta jo, batzutan geratzen ginen pixkat. Oso gogorra ziren testigantzak. Eta hor, emakume izatea badauko bali berantzi bat oso garrantzitsua eta nik nizaiatun azprobetxu hartzen horre. Eta horrekin denbora pasatzen eta dibidez ebaketa genitalaren gaineko reportajerako oso garrantzitsua izan zen. Eurekin denbora asko pasatu, haien egoera ezagutu, etxian egon eurekin, euren, ez dakit nola izan ez, euren logelan, euren intimitate txoko hortan, eta pixkat ezagutu euren egoera, eta hori nik uste emakumeak ikuskontu hortatik badauko gula hor bali. Entxe bat, gero hori emakume bat izaren sentire bat asuna manaderakoa da baita, eh? Hori uste ezagut bali horren txedan pixkat desberdintasun, ez dut dago karra, ez emakumeak okarra duko, ez dakit dago karra duko, baina duko diferente. Bai. Eta ez dakit balioratxea ditu, baina realidade eskutuak
baina hundi batek guri edien lako bebai horra zabaltzeko okeri edoko, ez? Beste irakurketa horrek horretik guztiz, eta horretik nik uste oso importanti dela emakumeka esetan isek eta horrek horretan egotia, ze realidade eskutuek biztarazteko okeri egiten duzu, ez da? Uste hori dela, ez da, baina itxilta ausentzia hori betetzeko aukeri eta ikaragarra eskartzen da, eta jenea ikusten da, egiten bon konstituzio baten egiten duzu aprobatu bai, hori ez, normalien agertzen hastean ahotz horrei egiteko, zalantza bat egiten modu konstituzio ikartzen duzu hori lehen errora, baina hori korrein ez dago. Ez horra dauzan gu espena, ez da? Ez da ez dago lako, ez ez dago kontatzen. Bai, adibidez, Bangladesen, hau ni dire mutilagunak joan nintzen Bangladesera, ez da, ikusten hauen kriston diferentzia beretan irertian, ze baten ginen Rohingya emakumeak elkarrizketatzera eta testigantzak oso gogorrak ziren, ba, euren errezketan bortxatuak izan dien emakumeak bat talde budista paramilitarren edo Birmaniako soldatuen partetik edo esutara bota dituzten aur jaio berrixak edo errekara bota dituzten aur jaio berrixak, orduan agertzen ziren emakumeak semeara babariek eta jota zuri semeara bat ez errekara bota zauen, ez? Eta jo, oso testigantzak gogorrak, ez? Eta nik ikusten hauen igual pixkak nola kontatzen zabien euren egoera nire aurrian, eta igual pixkat ba, nire mutila despistatzen zanean, eta igual beste toki batera baten zanean, nola aldatzen zan harremana, ez? Eta orduan, momentu hortan, ba, hobiena da esatea, ba, ez voltatu, eta jarraitu kontat berakin, ze ikusten dut askoz be lasai hau dagoela nirekin hitz egiten, eta hor be kodigoak be ulertzen jakin da, ez? Eta bai, nik uste dut zentzu hortan, baina gero ikusi ditut emakume kasetan ipila bat inolako sentiberatasun barik eta hotzotak eta horren betiko horren gure esan danetarik beti morbora, ez? Igual beti titularra bilatzera, ez? Morbo hortara, baina gero bai elkarrezketain eta ez dakit, bakoitzak bere jokatzeko modua dagoen. Eta hori gartu da, kasetari batzu horrat, gara pixka fan hauak batzu nago ez batzu nago ez batzu nago ez batzu nago ez duzu eta hau eskot gau berbain izan du, eh? Ni, guamen, dala guztu dut bat urte da erretikaratu zago eta artian, aberra ondo esan duten nagoa alzaa da hori, feminista, efektu bat, hain elkarrezketa bat, eta elkarrezketa bat, ezin dut guta huiten ezena. Apur bat, bat ez behar, emakume musulman eta esbar baiten danean, dara, bere horretan isa absurdo bat, ez, musulman, emakume musulman eta zitzeite, emakume kristau eta esbar bat jaren gola ditzen bezala, emakume arabia erreta zitzeite, bere horretan be, hori ez Palestina, Egipto, Libano, segabitz bat, ez hemen be, berdinak eta gare, hemen guak eta Alemanian edo erretxiki bat eta jaio da, ez. Emakume honet titular oso potentiak botatzen zituen, emakumen askapena ezin dela banatu herrialde edo gizarte baten askapen mugimendutik, ez askapen mugimendu independentzia hori hartuta, pixka bigalduzaren testu buruan zan, mende bat dugu feminismoari kritika esalei esotzen, inkluso feminismo hitza bukatzen dauen, ez da, emakumen askarapena arabez erabiltzen dauen, eta esaten dauen kapitalismoa eta klasa zapalkuntza ardatzen ez dituelako jartzen, ez, pixkat mende bat dugu feminismo txurixak. Eta beste bat, dala pixkat beti eko gaisa, ez da, emakumen zapalkuntza, zematen da emakumen zapalkuntza, mundan da makarra dala jibaba jaztia edo belua jaztia, eta esaten dauen, askotan galdetzen didate, jibab edo beloa, daraman emakume bat feminista izan aldeiteken. Nik zer erantzuten diet, biluzik doan emakumea feminista da ezin bestean, nire ustez, gorpuz estaltzea edo biluztea txampon bereko bi aldeak dira. Demon, ez da? Gaina behin da berriro gaina ekartzen du eskola iritzi bat dauki behula, ez? Eta anistasun bat eta zitza egiten, oso estereotipa dute ikusten du daudan, ez da? Niri elkarrezketa honek, rumba, ziarkatu nire duela portxo bat. Bai, bueno, nahuala elza dagoi da, nik ezagutu duten pertsonarik askiena. Oso pertsona askia da. Berak jaio zen Egiptoko lako herrixka txiki batean, oso Niloko deltan, joan zen Kairora bizitzera, psikiatria ikasi hauen, eskondu da hiru aldiz, hiru aldiz banandu da, eta oso famatu izan emakume eta sexua liburua batik, ez? Kartzelan nagoen emakume baten historia kontatzea batik, eta bere psikologikoak aztertu, eta bueno, mehatxatuta egon da bai, erregimen militarrak mehatxatu egon bere garaian, eta gero baita islamistek bere garaian anaia musulmanek. Orduan, estatu batuetara joan zen bizitzera, eta gero berriro bueltatu zen Egiptora. Eta orduan,
nahuan alza dagoiren hijabaren gaineko diskurso hau, zan bere garaian oso modan zaurako femen mugimendua, eta bera femen mugimenduaren oso kontrakua zan ez. Zer, beretzako zan korputza nolabait saltzia bere ustez. Eta berak, itxen dagoena da sistema patriarkalaren kontrako hausnarketa bat. Eta beretzat, bai, egungo erregimen militarra Egipton, bai, da nahiago zelbanak dira sistema patriarkala. Eta sistema patriarkal hori erortzen danen arte, ba, hijaba bai, hijaba bez, diskurso guzti hau die utxalak. Eta orduan, bera doia sustraira. Arazoren, sustraira, ez? Orduan, askotan, bere diskursuak ulertzea ez da izaten oso, ez da oso erraza. Aurrekoan, hau emakume eta gizonen Kairo bizidan freelance kasetari batek aurrekoan e-mail bat idatzi zuztan esaten jo ba, nahuan altza dago elkarrezketatu gura dut, pasako ez da zu bere kontaktua eta eman otzen kontaktua eta azte betera idatzen otzen esaten, bueno, zer moduz elkarrezketa ikusi nagoelako publikatuta egunkarian eta zuztan, ez nahuan ulertu ezer. Ez nahi ulertu ezer. Txeka, nahiko gogorra da mutiekin. Eta gero beti dabil presiak, eta ez dago gogor egitze egiteko, ez dago beti dabil hola. Eta ez dut, ez dut ulertu ezer, ez dut, klaro, askotan, nahi ulertu dabil badauko hori, biharra ba, berakin denbora pasatzeko, eta... Baina bera oso erradikala da, ikuspuntu honetik hartatuta erradikal izatean, bai, errora jotzia. Eta bera da, bera, hijabaren kontrakoa da inposaketa bat iruditzekakolako, baina sistema patriarkalatik jaiotako inposaketa bat dalako. Eta ez doia emakumearen autopertsona dela. Hau, zurekimeko parte dute dut, eta baina guztetagatan, ez? Horretan ez honen gogo askotan kontatu dut, baina hor Marokon jaman batean kontatu jakon. Nire beti hor ez gertakari personal horrek beti jendutzu edatera, plantet erantzunik ez dakit daukoan, baina irutan duzak, bueno, jamanak die, baino arabiak ez da, eta realde arabetan eta oso ikuak die, asko bainetan dielako, ez da hemen gero estereotipuak eta txurra bila atentzun dide, baina hor sartu ditzen, bi estatu batuak, gu euskaldun barriga bat, eta guratzetik bi emakume umiekin. Bi estatu batuarrak, short batzukin, soiatzen kaletik pasiatzen, tirantetan, guai, ez da eskotiakin, gua putxo bat ez da mitxo hau, espiratekin, eta putxo da gure tarteko estiluan, eta atzekoak emakumea goiki bera tapauta. Aldagetetan sartzi izan zen, emakume honek goiki bera tapauta zen zenak, piluztu ziren, hartu zituen horien, piluztu zituen, hartu zituen jagoiak, hasi zen alkar garrobitzen, da nahi kuketa utzien alkarre, bula, rakalu, arti, dana, munduko gozai naturalen amoruen. Gua purtxo bat lotzatu hau, ze lagun hona bai baina sekula esitzen alkarrikotu, eta alkarre garbitzen, apur basan raroe. Eta Amerikanan bikini sinideatu ziren, ez? Eta hor duen zaten duzu, ez? Hor da problema patriarkatuaren agutan, patriarkatu agutako bakoitza bere lekuen oso modu diferenti, ez da? Dago gure gorputzak egin ditugunak, eta zer gatoz gobei. Zer gatoz kontatzen ez? Puru bat beti, kontra hor bat beti bailo basitzen jendanean da. Zutu egin ez dut, zeta zein du, a ber, zein da kontu, bai. Bai, nik gogoetako baita Palestinara joan nintzen nien behin, azte buru pasakon ginen Nablusera, eta Nablus oso famatua da jamamik zaharrenak, Palestineko jamamik zaharrenak dauzelako ez, eta jartzen zutuen gai emako bi behor, sartzen zin biluz-biluzik, jartzen zutuen eta zutu biluztu, eta hartzen zutuen lako espoliatzeko lako ez da, eta benga, etzuta, etzunda, baina hori naturaltasun guztizakin, eta oso kuriosu esan zen, ikusten zituzun asko eta asko, hori, handarruen biluzik eta gara taratzen ziren kanpora, hori, jilan beltzakien, eta baina oso gai komplikatua da, eta beti dagoa dezkoa erlatibismo kulturalean erortzeko, eta nik kontra esan ahondi zerbitzut gai horrekin. Imagenta gure espan gorrizik edo gugonekin beste, herri batako zuten, baina. Ez da batera bat ingutzu eta pixka politikoa da, baina hamen dik bintzen, mostakiteki aldo horbila, baina bai pixka mundu arabiarren eta erreferent oso garrantzitsua bai askapen ikuspegikin moin herri askapena da emakumeena kubadiztan da, ez da? Kubadiztanko pixka tartakoa, bai xeixadea resistentzia mundu horretan, resistentzia mantentzen da bitzanak. Herrialde da biharretan erreferente da, Kurdistango burruka, eta era berian pixkan, karo,
feminismotik edai oso lanketa zehatza, zuzena, eta ez, estatu politika bezala dut egarrita, erreferente da hitz egiten da? Ez inbeste. Kurduak ez di arabiarrak. Orduan, beti beste herri bat izango balitz bezala aztertzen da. Egisala jarraitzen dela euren askapen mugimendua, oso proiektu interesgarria hasi da bilako roia, ban ez bakarrik feminismoan ikuspuntutik, baita ekologismoa, berdinketa, oso iraultza egia hor, Carlos Tirutuzak lan asko egin dau gai horren inguruan, eta esaten da bizu garrisa dela egiten da bitzen lana. Gero, oso kurioso pentsatzen jat, azken urtetan asko jarraitu dalako emakume kurduen rola, ba, Kobani edo bestelako herrien askapen askatzean ez estatu islamikotik, estatu islamikoaren kontrako borrokan. Eta den zinean nisa mutun duzta, beti aztertu dalako euren borroka ikuspuntu estetikotik, ez? Behira nola jazten dien, berpainoluak, begi urdinak, zelako politxa dien, ez? Horto esan titular bat, ez dakit bere izan asan asan, baina la Angeli kurde, Angeli jo, ez? Angelina Joli kurda, ez? Bai. Esan titularra, muerto en Angelina... Joli kurda, bai, bai. Ze ederrak dien, eta ez da aztertu benetan, euren miliziaren barruan, edo aurretik egondan antolamentu guztia, bai, udaletxetan, eskoletan, hezkuntzan, euren antolakuntza dator oinarritik. Gero hartu dituzte armak, momentu konkretu batean estatu islamikoaren kontra borrokatzeko, baina proiektu da askoz bezakona da, ez. Tardoan gero iristen da CNN-ara eta behin gogaratzen az CNN-ek atara zaula bidixo bat bai, ez dakiz er, konsumenera, albiento eta beste pañuelu, eta ez dakiz er, eta esan ziara hori, ba, estetikara eraman da. Euren borroka estetikara eraman da. La pinesme, piskat zelako exotikoa da nago, ez ziara orientalismoan erorita. Salgo esan bezala, bai, piskat, bai. Konatzen ez dakit, denbora esan lan gabitzen, ez da legoa lako batxe gorri guztesu. Ha, bon, dio beste horro dut, no? Ez pixatu exodo erabili duzut asko guztatza zen dikola, eta nagoetan aukana juntu eta exodo politiko bat, ez da, lau da, batu dituzu zifra gainera. Bueno, artikulo desberdinak eta irakurri zen dutzut, bai, Italiatik, Kroazian, bueno, bai, pixate, inguru horretan. Emakumeek bizi dauden indarkeria espezifikoa, ez bortxaketa sistematikoa, aterrata, horratzo, baita irakurtan nagoen, kanbarrekutan dauzen refuxiatu emakume pila bat, hasi diela txixa, pixoia lakera biltzen gauetan, komunera eskuteko, bortxatzeko bildurra datik edo eramateko arriskua batik ez. Olioi purdexe jartekat esalde gutzakin, ez? Eta gainera apur bat, bueno, aurten bakarrik etzare horretzako zu ez da, Rohingya da, Zaila da oskatzia, bakoitzak ere, eurek esaten dut Rohingya, zaila da oskatzia, baina gero nazioarteko edabietan Rohingya esaten da, orduan. Igual esan puntu dut eta las batzuetan, baina Rohingya Mexiko aldean bibilizare, bueno, Mexiko estatu batuak, esiak, esixak non nahi, eskenean mundu esitzen da bida, portxo bat erdiar hori agerturatzen, ez da esotak hausen erdiar hori utzien, baina, gau, errafuxiatu eta rama hau, oso gaur dugu gara, leku bat ez da bestien, ez gara... Bale, emakumeen refuxiatuen kontra blindarkeria xaltan badez bada zerbait oso oikoa. Eki aldo bideko kanpalekuetan alde batetik, ikusten gabeit batez be Jordanian dau munduko bigarren kanpalekurik handiena Keniakoa guztian, txatari deitzen da Jordaniakoa, eta bertan ikusten gabeit, uste eta horrekoa me komentatu nagoela, golfko herrialdetako gizonak, etortan die, asteburu pasatzera Jordaniara, kanpalekoak biziratu eta bertako neskato batekin eskondu. Tarduan, familia, pobretasun egoeran dagoenez, ba, igual, bost urte etxetik aldein kanpaleku batean bizitzen diru iturri barik, tarduan, bueno, ba, familiek esan dagoen gizona agertzen da, ez eta, bueno, egira, ba, guretzure labakin eskondu, normalen gizona ia eskonduta da, eta orduan gertatzen dena da, alabakin eskontzen da, askotan adin txikikua, eta aurdu guztien dagoenean, ebana duitzen da. Eta orduan, neskatu goltatzen da berriro kanpalekura, eta bainera, aurdu. Eta hau,
Eta hau da, Nazio Batuen erakundeak kudeatzen dauen kanpaleku bat. Kontrolatuta egonbiko zara. Eta asko gertatzen da bil joera hau. Iristen die Bareineko, Saudi Arabiako, Kuwaiteko bat ez begizonak, oporretan, hori, emakume bila, emakume gazte bila, eta eskontzen die refusiatuakien, eta gero hau duen dituzten ia mandandu. Eta gero Europan, batez ere Balkanetan, ikusten gabitz, baita kontrolatuta dauzen kanpaleku ofizialetan, emakume asko portxaketak pairatu dituztela. Eta gero eta gehiago dabiltzela laguntza eskatzen, bakarrik ez bidaiatzen, zuk esan duzun bezala komunera bakarrik ez joaten, gabetan ez ateratzen, zoritxarrez drama kronifikatu egin danez, prostituzio sariak sortu die, Greziako birletan, Italian oso gogorra da emakume nigeriarren kasua, mafia sariak, Europa mailan dauzen mafia sariak Italian daukilako basia, eta orduan emakumeak hartzen dituzte Nigeriatik bertan, esaten dituzte Europara etorreko diela kasu askotan zaintzaren modua lan egitera, eta Europara iristen dienean konturatzen die, euren lana dela, kalien egon amabostortu joitzen, kontxe bat geratu arte, eta kasu hortan, emakume nigerraren kasua oso gogorra da, askotan hor bat itxen dabeilako alde batetik buduak, eurek txetxuzte erritu buduak, txikitzotan, eta doni horak pentsatzen daue, sorrik egizan kontu batik leukiela barruen diablua, eta orduan hori dara purifikatzeko modu bat. Orduan orduan mehatxu bat oso eskutatuta txikitxikitatik jasotzen da biena, ez? Bai, orduan, askotan gertatzen da, emakume nigeriarrak ikusten dituzunean Italian hemen ez dakiten beste, beti duki marka bat aurpegian, ez? Eta hori da erritu buduak pairatu dituztela Nigerian, eta eurak sorginkeri kontuagatik pentsatzen daue diagroa barruan daukiela eta purifikatzeko, garbitzeko hori da lehenbiarreko goza bat edo hori sinistaratzen dutzi ez. Eta duen hor badau sare bat oso ondo antolatuta zen gero emakumeak Italiara egizten diren momentutik eraman dituzte da Norvegiara edo Inglaterara edo ez dakite Frantziara toki guztietara oso ondo antolatuta dago eta inork ez da bezea behitzen. Eta dara dakigo hori holan dara ez? Nabaitz barbaten milakatamilakanako gana, milakatamilakatasonana, esasunan. Bueno, asko Libiatik etortzen dira, hau du. Libiako atxilotze zentruetan ikia bortxatu itzen dituzte dako. Orduen, asko eta asko, udan egon ginen, Mediterranean 15 egun, erreskate operazio bat itzen. Eta emakumeak iristen zienean, erreskate operazio egin ostean, eta ontzi nagusia eramaterakoan, pastiak eskatzen zuzkoen aurdu nez geratzeko. Eta orduan saiatzen zinen eurek iritzegite baina zergatik. Ez baina badazpada eman kajatxo bat, ez? Eta hori oso ikua da, eta gero bertan daudez, Mediterrak iritsasuan lanian dabitzen eskatela netan dabitzen gobernuzkan poperakundiek iritzegiten, esaten dabe oso ikua dela. Eta honetan, galdera isa Jesu Kristo galdetia bezala da, baina Europan zer begira gabeitza, ez da? Zergatik ez du ikusten, zergatik jarru ikusten, zergatik ez du gaitu zilarkatzen, ez da? Hemen, justo, aldamenean benin dut. Baina, deshumanizazioa da, bera, igaz egon ginen, Serbiaren eta Hungrian arteko mugan, hor badau erritxo bat, ditzen da, Asozalo, Hungariako azken erritxua izango zen, eta bertako alkatia izan zen lehena erabaki zegoena Arrezixara ikitzia. Orduan, bera bezita Arrezixan aurrian, Serbiako mugan aurrian, bera da Jobbik alderdi ultraeskuindarreko ordezkari bat, eta Hungarian gero eta boteretsua badan alderdi ultraeskuindarreko ordezkari bat, alkatia, bertako alkatia, eta bera izan zen Arrezixara ikitzen lehena. Eta berak sortu dau, milizia talde bat, bost bat gazte, danak herrikuak, eta orduan, itxen da biena da, patrulliatu, denbora guztian muga patrulliatu, egunez eta gauez, eta refusiatuak ieslariak saiatzen dienean ezia apurtzen eta gurutzatzen, Serbiatik Hungariara sartzen, harrapatu itxen dituzte, gero polizia ejertzitu ditzen dutze eta atxilotu itxen dituzte, ez? Eta gu eurekin aste bete pasau egin patrulliatzen. Imaginatu zerako kontraesenak gubean barruan eurekin aste bete patrulliatzen jakiteko
ze pasatzen den pertsona hauen burutik, ez? Eta denak geixenak ziren nekazarixak, bere garaian, eta orduan alkatiak esan zutzen, bueno, bordintuko zut, basuko irabazten duzunan bikoitza. Eurak lurrak oso ondo ezagutzen dituzte, eta duan oso ondo ditzen dagoen euren lana. Badakixelako zintzurien kulturik aurrenak, hundik pasatzen dien migratzaileak. Eta egunetako baten, gabe baten, deitxu abien, esaten talde batek lehetu zagoela gurutzatzi eta zauzen larketxea abandonatu baten eskutatuta. Eta joan ginen, eta bai, amabos bat gazte, eta bos bat emakume zauzen etxean eskutatuta, ba, gurutzatu hostian, ba, txaroten, ez? Eta bueno, ba, polizia direitu eta atxilotu zituzten. Eta inolako penarik ez zauien sentitzen, ez? Zan, lehen komentatu dugu deshumanizazio osua. Eta momentu berian, gero atxiloketa gertatu hostian urekin ingozen kotxian, eta tipo berak, esate zuztan, jozelako pena arrezixarek indiabien etik zehoi, muntxisek eta ezin da bialde batetik bestera salto egin eta azken momentu eta nikizaten hau baina. Ontxe bertan, amagos pertsona atxilotu dituzu, muga gurutzatzen zaiatu dirako, gerra batetik ezin da bialako, eta hori, zelako pena muntxisek eta animalisek ezin da bialako, bai, arrazoi guztixa, ez? Baina, deshumanizazioa zen, totala. Zer, ba hori esatzen zauen, jo, ihartzen da pila bat, ez? Muga jarri dugun antik, arrezixarek idugunetik, zer, bueno, ba hori lehen ikusten zen biodiversidadia ez da, eta... Eta kontra esan horrein dira, brutala, oza, dira oso... Horre du, baina bizkan, refusiatuen gaiarekin inbatza zauen, ez erabilera politiko ikara, ez erabilera elektoral, Europa guztian gabitzen ikusten dena, horretak ez da, dutera eskuinaren indartza horretan minutu gabitzea gurtxo bat, ze, bueno, persibiduko zuen lekuan, baita, ez, ultra eskuma eta fascista, bueno, lekuan da nikusten gabit, nahiko oldartut eta nahiko garrotut edo zen da Filipinak aipatu duzu, estatu batuak, zehizuela asuntua. Bai, oso zehizuela asuntua, bai, bai. Eta inbazioan ideia gero eta indarra handizio hartzen dabil. Oin, Italian bizina zelako, baina Italian azkenengo lau urtetan alde jauie iritsi dira baina pertsona gutxiago. Orduan ikuspuntu, lan ikuspuntu batetik aztertuta be, biharrezkoa da. Jendia migratzaileak etortzia, ez? Bi ikuspuntu klasista ekonomiko batetik hartuta. Baina, adibidez, askotan kritikatu dugu Israelek esatzen dagoela estatu demokratiko badala bakarrik juduentzako, ez? Juduentzako sortutako estatu badala. Baina, honi Europan gero eta gehiago ikusten gabitz kristauentzako estatua aldarrikatzen da bien herrialdiak, adibidez, Hungaria, Polonia. Poloniako, bai, ez, iruditzen azken hau da, gure herrialdea da, herrialde kristau bat, kristauentzat. Hori, azken nugu markadetan, ez du, nioz, berrixa da. Eta indar ondisa hartzen da, eta gero eta babesa ondisa badauko herritarren artean. Polonia ez zenbat errefusiatu jaso ditu. Berren, ezer. Baina etxaian ideia hori, inbazioan ideia hori barru-barrura nio sartuta laukie. Eta da, ez ezagunak sortzen dagoen beldur hori, ez? Ezagutu biharrian atiak itxi. Eta landetuko zu dut zuzen, eh? Eta kasetaritzak zen funtzioa bat edo da, hume dixu ezen funtzioa dut bihortan. Ba... Nik uste dut kasetari bezala eta edabidik daukogula, eta hor pluralien entzain gota, nire ardura puntua be onartzen dut, gertatzen ari denan errua ondisa. Ez gabitzelako gauzak anonaz kontatzen. Eta oso arriskutsua da, ze gure ardura da gauzak kontaukintzen bezala kontatzia ez. Eta asko gabitzelik antzen. Aurrekoan egin ginen, kriston ez da bai da lagunen artian, haber, italian eskuin muturrak indarra handisa dauko, eta badago hor mugimendu bat kasapa hondi ditzen dana, lehenatiz, hautezkunde horokorretara, martxoan egingo dira hautezkunde horokorretara orkestuko dana. Eta, nik ez dut ulertzen baina, telebista kate guztisetan da bintze bertako ordezkarixak elkarrezketatzen, eta alderdi fascista bada, ez? Tardoan horrek egin ginen elkarrezketa hori, monstru ezagutu bidala, baina liberian, zepuntutara nio, publizitatea emijakon monstrua edo ez. Ose, azkenean, kriston publizitatea egiten dabeiz, audientzia muten dagoelako. Eta hor, kontra ezen handizak ditugu kasetarizako eta. Eta refusiatuen kasuan, azti ezaten, ez dakizzen bat iritsiera,
Baina kontagoari benetan errealitatea ez dela hainbeste iristen diela, baizik eta harrera sistema ez dagoen antolatuta. Italiaren kasuan harrera sistema on bat antolatzea ez da zaila, baina diru guztia mafiaren anadoia, ez? Gobernuak kooperatibei ematen dutzi dirua, eta kooperatibak dauz mafian eskuetan, orduan diru guztia jaten da, bai. Zer gertatzen da, emigratzerak ere iristen dien momentuan, ez dagoela dirurik harrera sistema on bat antolatzeko eta bihar dien oinarrezko gauzak emateko, pero eure bizitza berriz be hasi deixien, ez? Eta arduan beti gabe zenbakiak ematen, baina gauzak pixkat, oin dau gula hori ez, errefuxatu egunero eta marra euren batean dutxera gizurra da, ez da inzainan asaltzia gizurra dala. Zergatik dago inbeste arrakasta kontu horrek gizurra bada. Eta dut, pixkaz hori bat ezalean, nostu da horrekoan, erratikoetan zala draikin biusaren, ez? Gertakari eta zitza egiten da, ez da testu buru da zitza egiten, ez da jarraipenik egiten, ez? Argazkisa goiatz, argazkisa zen informatzen da, zuen bezkantzak atzu da argazkisa den inguruko informazioen noiteko. Eta gara, hori dukaten zentzazioan pixkat, ariketako entziente horretatik ez zinduzuna, nola aukeratzen dan kontatu nahi duzuna eta ez bestie kontatzia nahi duzuna, ez? Pixkat, zela egiten da hori. Nola topatu horreka. Beira. Ba, lehen esan dutela buru gogorra izaten. eta, bai, nik uste dut askotan gertatzen dena da, eta niri hau askotan gertatzen gati, igual, fixatzen dira bakarrik, albiste agentzietan ikusten dagoenakin. Eta igual, dago, kasetari bat bertan dagoena, eta igual, nire askotan gertatu bat, baina albiste agentzietan hau irakurri dut, ez? Baina ez da egia. Zer, ni hemen hau eta ez da egia. Ja, baina albiste agentzietan gartzen dago, ja, baina ni hemen hau, eta ez da egia, ez? Baina da beti, emulten dago, albiste agentziek izaten dago gena dela egia absolutua, eta bueno, gutu pertsona bat bertan, eta ez zara fixatzen, ez? Tardun hor beti dago zure bueno, negoziazio ahalmena, ba, momentuko editoriakin eta hori, bas, saiakera hori, konbentzitzeko. Eta gauzak testu inguruan sartzeko, ze, oin ikusten gabitz asko telebiztetan, emozioan oinarritutako albisteak ematen gabitzela. Ez dago testu ingururik, ez dago informazio hori, dena da emozioa ez, edo garrasixa, edo negarra, edo... Ez dago, beste ezer, ez? Eta hori da, espektakularizazioa da. Espektakulo, ez da lebe bai dira. Total, bai. Momentuak gainera gertatzen da, jaurra dugunako ez gara akordeta. Xaxatu emozik eta probat, eh? Berria, Argia, EITB, RAI, Telecinco, Telesur, eta goza, ez, erronda ikara garri bat. Beti berdin berbaiten dagoanik. Erabide guztixekin? Erabide guztixentzako, eta... Begira, adibidez, Telesurrekin gertatzen jaten Gazan, Gazako gerran, bueno, Telesurrekin bakarrik 2008ko Gazaren aurkako gerran lan egin, eta ospaldi izan ez da bide horrekin, eh? Baina gertatzen jaten, eurek esate zuzien, esan binagoela, fuerzas de ocupación sionistas, ¿entiendes? Israel es una bola de pato. Claro, ni se te metan baña, vamos a ver, es que es ridículo, fuerzas de ocupación sionistas, ¿eh? Es que nian, beti hola, gertatzen da, bueno, es que nian, egia da, edabide bakoitzak daukala bere linea editoriala, hori hola da. Baina, nazio artean normalian ez duen beste eskoa sartzen. Eta horrei probetxo hartu ditzau. Kasu, frustrazinorik handixena izaten da denbora. Denbora. Ze batzutan dagoetzu, 40 segundu zuzeneko bat ditzeko. Eta 40 segundutan ze esan diozu. Eskatzen zuen denbora. Eskatzen zuen denbora. Eskatzen ez da momentuan daukien edabide konkretu batek daukan intentzioa edo esko sartzeko alegina da, denbora. Eta denbora barik ez dagoetzu modurik gauzak fundamentuz kontatzeko. Hori da, ez pixka saltasuna, zuen lan saltasuna ondixenetako bat. Hor bai bat dutu, gure motzun, pixkate zantkatei desberdinak eta medio desberdinak, izkuntza, zenbat izkuntza behar behar dut, lau ondo, agus, izkuntza dut bako itzien, berdin berbaiten dagoanek, berdin informatzen dago. Saiatzen az, gero izkuntza bako itza desberdina da, euskara oso izkuntza deskriptiboa da, tornoan beti, gaur egun erako eta deliberirako bidixoak itxen ditutenean, beti dugu dizentzazin euskeraz gutxiago izaten dutela. Ze, o aguru dugu itxen dutela berra, baina gero egitzen jatama ama izaten polik isa hogein, eta ondo nolatzen. Eskerrak hamei edizio dira horra esaten, eskerrak. Eta hori da, ba, hori betiako zentzazin joa gutxiago kontatzen dutela. Italianoa da oso hizkuntza... ez da, oso...
barrokua esango nuke, eta beti, nik beti izaten dut, aluzina mitxen dut batzutan zen, bidai, alde batetik beste nebiltzen garen beti elkartzen gara Italiako lagunekin ez, eta zuzeneko bat itxen da bienean, askotan eurak bai dauki denbora egoteko bat, dibes, hogeita lau orduko telebista katientzat lan itxen da bienak, hogeita lau orduko albiste telebista katientzat, ba, Sky News edo, ba, hor daukotzu zuzenekoak bi minutukoak, eta okotzu denbora hitz egiteko, gurosun beste. Bueno, ba, diek ari egoteko bi minutu hitz egiten, ezer esan barik. Ezer esan barik. Eta baina bolitxa, eh? Zule gotu dut bolitxa da, baina bolitxa da. Oso bolitxa, baina ezer esan barik. Eta batzutan esan dut, baina barik. Dibu, perroki segundu, egiten azor estresa, eta ez dakitxetara pesetan, ezer esan, eta bi minutu, ez dago esan, ezer, baina oso bolitxa da. Eta italiana baita, moz, dizkuntza, zentzu urtan adizkutsua, eh? Txedo, gotu hitz joku asko, emuten dutzenak aukera, hola, politxo geratzeko, baina ez horrezan barik, ez? Eta duan, saiatzen asko da pixkarte. Eta gero, a ber, nik italiano zitze egiten dut anian argi dago esnaz dela italiarra, eta duan, bueno, azentzu dutan, nik nire burbe hitz egiten dut eta jazta. Eta adibidez aritzen nian, ez dutela berrek ondo esango Rohingyan, edo ez, munduko beste leku batzutan desetan duzu nian, euskaraz informo bidozula, ez, munduko beste lekutan, da, italian usun hartuko dut zuen, gaztelera usun hartuko dut zuen, ze sentazio egitzen da, por bat, munduko beste pastarro baten euskaraz mikrofono bat ikarrik eta edo. Bai, hori uz politxe da. Bat ez behi kanpuan, kanpuan bizigaren hartzat. Zer, jo, saski dut ditut kanpuan, eta duan, jo, faltan botatzen da, eta aukera guztia, munduko txoki guztizetara, toki askotara heltzeko, eta euskeraz gertatzen da bilena kontatzeko, ba, usu bada, eta askotan gertatzen jatea, honekin hitz egiten duten ean, jo, esatu uste, euskal telebistak zenbat, ez dakit, klaro, eurak konparatzen dabe, italiako, ez dakit zen txokotako telebistarekin, eta zen dabe, jo, zelako, eta zentzu hortan nik uste dut hori eskertzeko da egite beri, bere momentu konkretuan apustu egin jau lako korrespontzabien alde eta nik uste dut oso aberazgarria izan dela. Hona, super gustatu zurekin barriketan galdetu monotzko, hola, daukena okena puntote gauzen bila, Grezia, Zadarre, Europako eskara nola behira, dutik dut nola behira dobilen, Katalunia behar galdetu monotzko, baina ez da dut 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 baina bai, kontuko nauke puntuka, bai, bertzotan hasi dagoenez puntuka. Eta kaldera bat zuzen da, motz-motzien erantzuteko. Hola, honen gauzatea apurtxu bat intuizio nire jarretuta, ez? Intuizio nire kasuen nire jako lezauzta zuen nire bai, ja, intuizio nire tiratuta. Hola esan, Bai. Gartzotan nire gozut ditu, baina zen nuko moda gauz, bai. Usain bat? Ba, bira, piper erdiak. Hola esan dugu, bai, esplika zinua, bai. Baina, esatuko zuzera. Baina, bota. Baina, azkeneko urtietan, asko, bidaiatzen duten bakoitzean, naskatu inaz hoteletan loitxiaz, eta orduan, oin Airbnb etara eta joaten gara, ez? Etxe bat, igual, boste egun ez dakin ora, ba, etxetxo bat alokatu boste egun horretan, eta bintzat ez dakit zure gozarixa, zure afarixa. Eta niretzako etxean sentitzeko, etxean sentierazten dagoena da, labian piperrak erren. Eta orduan, usain hori niretzako da, etxeko usaina. Eta orduan beti saiatzen hazea. Gara, paisaia bat? Paisaia bat? Ba, txauera dindez. Gode. Erraiko txoko bat? Arrasateko... Bueno, uri barri zapiko testa. Konkurri bida lapotxo bat. Eta munduko, Mundukoa, behila badau txoko bat, Belenen niri asko gustatzen jatena batir deitzen da. UNESCOko ondare kulturala da, eta da olibondoz sorturiko terraza natural bat. 1500 urte baino gehiago dukena. Bai. Rengoako, hala. Lehen esan duzu, baina hola esan esango dut. Zein adjetibok definitzen zaitu onduen, momentu honetan, zure bizitako momentu honetan. Ba, lasaitasuna. Jode, lasaitasuna, egin, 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 Erroma. Erroma kaosa. Bale. Euskal Herrixa? Euskal Herrixa da nire konfortere moa. Malko bat. Malko bat? Gartzotan
marko bat esatzen da. Marko bat? Ba, ez da pitz. Zatela, korrektan dintela gutxi hori zari xamaz uste nien. Lorpen bat? Lorpen bat, ba, lortu dutela, gustatzen jatena itxia eta benetan posi izan ditzen ditzen. Gainditutako bildur bat? Gainditutako bildur bat, kanpoan bizitzea. Ose, ni lagu baten etxera, lotara baten nintzen bakoitzen etxera, guztu nintzen egarraz. Hau, begira. Izerdia. Izerdia? Bo, gure, no, zago. Ba, izerdia, ez da. Zaire, batzak txapelketak nainan, bota zelako esan da. Zara, Maialen nene protagonista izan salata. Bueno, Maialen baino eskero bi hau imaginatzen dut. Hoi okarra difentia. Hoi okarra difentia. Iratzen dut oso gorentzen egotuna? Ez. Kagoen. Eta azkena, azkena. Gaurko emakume protagonista saioa titular bajarreko da zutzen zuen, zein izan osa? Ba... Ba, ez dakit. Ba, pixkatari nini hobeto ezagutzeko aukera... Ez? Egon dala. Zuri ezker behitzat, eh? Ekar eskatatza jau zera bilengo aldi izola, bueno, usta, bueno, ez? Ba, rolandak eta... Ba, lujo bat, ane, ez ezan lujo bat. Ba, aukeri hori jesua putxo bat iso desontzeko aukera aukitzeatik. Eta, eta pasar bat hemen, ez ezan, etxeko zelan gorgo neon gara, eta gara, kontratu behin jemen jende moda. Ez erregulartasun handizak ere egitzen zen, eh? Noizia hori, bai, badakotorako adorrentxo bat. Baina ez naz oso erregularra. Noizia hori nola biarra daukoten ian eta ba, idazten dut. Baina ez daukotola diarixo bat, olaan egunero barru daukotena bat atzen dut ena. Baina bai, noizia hori, bai, hor daukot gorteta eta bai. Atzaleon, iraitza, apur bat, bueno, zuriet, estribuna jarri duzu, berzo txapelketan agustisa, eta bertan egun entzuten ninguela, zuritun gogoratu nintzen, ze gai bat izan zen, zure seme edo alaba, enaz gogoratzen oso ondo, gerra kasetaria da. Bai. Etxian ze esaten dut zuen. Zinek ikusten zaitxu da martitzen esaten dut. Ostras. Leira ba, ikustot nire, oza, familisa erakutzi duztana zer den, eta komentan izan dut baino behizotan, baina zer den benetako maitasuna, ze ez die bape bereko iak izan. Eta bat, askotan, pertsona bat maite dugunean jotzen dugu bereko iak izatera, ez, bildura. Sentitzen duzulako, eta bildur horrek eramaten dutzulako askotan ba esatera, jo, ira, ba, bueltatu etxera, esetan zabitz, ez? Eta normala da, nik ez dut oso erreakzin humanua dala hori. Baina nik etxian ez dut inoiz olako harremari jaso, oza, olako erantzuni jaso, eta beti babes osua sentitu dut. Hasierako momentutik, hori, ba, gure nagoena itxeko, nik uste dut beti iruzina ondizakin ikusi duzti balde bat etik bestera, eta zena gorba. Haitu, ez? Eta, bai, ez dut, a ber, imaginatzen dut gero gurasok euren artian bakiko dituz, eta euren elkarrezketak, eta esango da bila, jo, abigira, bazetan da bila, eta, baina ez, etxien beti hasierako momentutik palestinara joango nintzela, esan hauen momentutik,
momentutik beti babes osoa jaso dut eta hori oso garrantzitsu izan da niretzat baita, ze momentu batzutan batez be hasieran zure ibilbidea itzen zabitzenean esaten duzu, jo, zetan abin, ez? Ba, nabir, itxen abilenak balizuko dago esartarako, edo erabakion hartu dut, edo ez dut hartu, edo... Eta hor, nire amak beti esaten duzta, bueno, txika, ahia saldera esu polantekera. Eta, ahia, hasta. Eta momentu horretan, pues, bueno, ba, beti daukotzu babes hori, eta hori oso garrantzitsua da. Ze, egisa esan, askotan, gertatu izan bat beste hori, inguruan ezagutu ditzuna lagunekin, sentitzen da biela presio hori familia izan partetik. Edo, igual, jo, ja hogeita maapik urte daukotzu, topatu beste lan bat, aurkitu beste lan bat, egon korra guau, eltatu etxera, ja aventura garaia pasatu da, ez? Piskat, zer iso hartu barik ben lana. Ba, igual, ez intensiño txarrakin, igual, beti beldur horrek mugiruta, ez? Baina bai, azkenian babes hori sentitzea oso garrantzitsua da guretzat. Arratxa bantxera. Bueno, ba, zortzitarria jotzera doa, ez dakit inorrez dut ikusten animatzen. Igual goguak ikungo, zeate, hotxe, bueno, etxa baini baditu gozta mar minutu, eta, bueno, bestela baino nimo deu. Mila ezker, gurekin izakarik osin duz gara izan, eta,